Karikatura bat egiteko guk erraten dugu aurpegi bakoitza dela mueble bat bezala. 3 kajoiekin. Goiko kajoian hor daude begiak. Hau kajoi bada. Eta begiak izan daitezke, begi xirrikoak, horrela pixkaz. Edo begi nekatuak, pixkaz, bixigu begiak ere bai horrela. Astelenetan batzutan horrela izaten dira ere bai. Edo begi, nahi duzuna, edo gaizki plomatuak, bat hemen eta beste hemen ere bai. Edo begi, bino ez dira hainbeste begi klase. Sartzen baldin baditugu hemen erran dut planeta honetan. Planeta honetan gauden guztion begiak sartuzkero ordenagailu batean, katalogo laburra litzateke segure aski. Baina zer gertatzen da, begiak izan daitezke xirrikoak, baina oso bereiz, edo xirrikoak, eta behar da oso junto, eta gero buruaren forma izan daiteke tipo pepino, izan daiteke erran bezala gaizki plomatuak, eta burua izan daiteke tipo telebista, eslabo bat, horren, baina katalogoa, humano guztiak nik ezautzen ditudan, nire lagun guztiek, salgo eta istripuagatik edo mutazioa raroak direla eta zirela, bina begi. Eta bi begien artean beti sudur bat goiti berakoa. Eta sudurrak bi zulo. Ez da gauza asko aldatzen, planeta honetan. Ez gara oso originalak. Gero gertatzena, kombinazioa da originaltasuna ematen diguna. Bigarren kajoian orduan ze elemento dago? Sudurra. Eta sudurra izan daitezke, sudurra klaseak eta asko sudur pikotza hemen Euskal Herrian asko ditugu. Izan daiteke sudur arroa, hola goiti, zuloak ikusten ditugula ere bai, tipo eski saltoa, hemen batzuk ikusitut ja. Horrela, eskiatzaile bat. Etxeko sekreto bak izu zein den. Markatzaborragomar, katzaborragomar, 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 tinta, borragomar, eskanera. Bueno, hemen laster egiteko, orduan nola, sudur klaseak, eta gero, 3. kajoian zer dago? Ahoa. Sudurpean, bakotxa baitu, bere ahoa, ezker eskuinekoa, batzuk aho sakonak, edo txikiok, edo handiak, edo hortza gaizki antolatuak, edo, bai, bagara horakoak, edo hortzaundi, edo batzutan aparatodunak, edo horra, dena da marrazkigarri eta exageragarri ere bai. Momentuz igual pausatu zen, bestela igual odolak egituko zen, eskura eta gero eskurzotza eta ezin mugitu zuen, instantean barka. Horran, sudurra eta gero, aipatu bezala, ahoa. Eta hoa izan daiteke ere, ezpain potoloak, edo ezpainik gabe, bakotxa bere, dena ongi, dena onartua, izan daitezke ere, hau pixkat murritzak, hau pixkat, izaten da lehiotik eta begira egoten denarena, izaten da hau murritzola. Horregatik, erraten dugu, euskaraz, norberak baduela bere hau, bere sudur, eta bere begi parea, norberak baduela bere aurpegia, alegia. Gero bai, belarrik batzutan ematuten hortasuna, bai, baina importantena da begiak, ze begi klase duen hor parean dugunak, gero sudurra, eta gero haua. Buruaren forma, aipatu bezala, oso importantea da, eta gero bai, belarria bai, eta gero hilea pixkat apaintzeko. Bueno, batzuk galdu zueno. Hilea beti ere aldagarri da. Hori da, trunko bat ere karikatura egiteko. Eta ariketa komendatzen dizuedana, elkarri karikatura egitearen. Ados? Bale, beste galderarik, usten duzu oso ekonomikoa naizela, galdera batekin gustatzen al naizela, en fin.